Kaixo, gaurko saioan iraultzak eta industria izango ditugu hizpide. Hain zuzen, hurrengo industria iraultzak ekarriko duena ezagutzea da asmoa. Teknologia nagusi den gizarte batean bizi gara eta adimen artifiziala edozer egiteko gai dela dirudi. Testuinguru horretan iraultzailea da jatorrira itzultzea. 5.0 industrian pertsonari egokituko zaio teknologia, ez alderantziz. Nola? Hori jakin nahi dugu gaur. Has gaitezen! Bost puntu zero industria ate joka dugu, erronka eta aukera berriekin. Dakartzan aldaketak hobeto ezagutzeko, Miren Ilarramendi Rezabal izango dugu solaskide. Ingeniaritzan doktorea da, eta erreferentziazko ikertzailea teknologia aurreratuak industria sarean txertatzeko lanetan. Berak azalduko digu nola laugarren iraultzak hiperkonektibitatea ekarri eta gero, bosgarrenak giza faktorean, jasangarritasunean eta erresilientzian jarriko duen fokua. Kaixo Miren, Kaixo. Bueno, eszenatok industrial bat aukeratu dugu, industriaren etorkizunaz hitz egiteko. Hain zuzen, 5.0 industriaz. Horrek zer esan nahi du, 4.0 industria erabat garatuta dagoela, eman beharrekoak eman dituela dagoeneko? Ez nuke hainbeste esango, nik uste duendik industria 4.0ak ez gerela bere bukaeraraino iritsi. Pixkanaka egia da, azkeneko urte guzti hauetan asko landu dian gaiak dira, industrian digitalizazioa asko sartu da, baina ez hemen inguruan enpresa mota desberdina dauzkagu, eta ez nuke esango danean garapen maila berdina denik. Oraindik asko gelditzen da egiteko, baina egia da baita ere aldi berean pentsatzen hasi beharra daukaula etorkizunean eta industria 5.0-ren ideia hori ere jada mahai gainean daukagu eta nola egin, zein izan beharko luketen hurrengo estrategiak, lantzen, ikertzen, hasiak gaude. Has gaitezen oinarritik etxea eraikitzen, zer da zehazki 5.0 industria? Esango nuke 5.0 industria 4.0-ren jarraipen bat dela, 5.0an pauso gehiago egin nahi da, eta digitalizazio, robotak eta pertsonak alkarrekin lanean jartzearen ideia dago, eta horretaz aparte, jasangarritasuna, aldakorrak, resiliente izatea, sistema guztia, kontzeptu horiek ere kontutan hartzen dituen paradigma bat da. Eta hor legoke, aldea jauzia, ez da? Zergatik egin behar dugu 5.0 industriaren aldeko apustua? Zergatik da beharrezkoa? Mundua, edo bizigaren lekuak bere limitazioak, edo ez dauzkagu errekurtsuak ez dira nahi ditugu. Mundua planeta mugatua da. Hori da, mugatua da. Orduan, orain arteko egiteko moduakin jarraituko bagenu, arazo baten aurrean egongo ginateke hemendikan urte batzuetara, ezingo genukelako jarraitu, orduan hori bai da puntu garrantzitsutako bat.
Eta bestalde, nahi baldin badugu, Euskadi mailan munduan ere kompetente izan da gure industriak ere bizirik mantendu eta orain arte bezala, halako maila batekin, besteak ere aldaketak egiten ari dira digitalizazio, resilientzia guzti horretan, hor egon behar dugu, bizi irautean baldin badugu. Oso ideia polita da, pertsonak erdigunean jartzearena, baina zer esan nahi du horrek? Nola gauzatuko da hori? Pertsonak zentroan jartzea esan nahi du, pertsonen behar izanetara, edo industrian lanean ari diren pertsona horien laguntzaile, lankide izatera pasatuko dela ente digital, robot edo guzti horrek. Eta hor egongo litzake pertsonak zentruan, elkarrekin ikasi, elkarrekin ulertu, baina nolabait, bintzak gure partetik, gure ideia da, pertsonen ongizatea industria barruan ere, bestea edo hortan lan egitea. Lan egiteko modua da aldatuko dena? Nik usten du baietz. Orain arte agian plantak postu jakin bakoitzean egin beharrekoa gauza jakin bat zen, eta dauzkagu robotak eta daude pertsonak, eta hor elkarrekintza gehiagoko gune bat sortzea da helburu. Gainera, beharren arabera agian, momentu puntual batzutan aldatu daiteke, sistemaren egitekoa, hor egongo da aldaketa nagusia. Hemen, Mondragon Unibertsitatean, etorkizuneko industria horretan lan egingo duten beharginak, langileak prestatzen dituzue, ezta? Formakuntza. Guretzako beti izan behar dugu kontutan, etorkizuneko profilak edo zein diren, industriak beharko dituen behargin horien profila zein izango den, beti egoten gara hor ikusten, eta aldi berean profil horietara egokitzen ari gara gure ikasketak, eta horretarako beharrezkoa da, geuk ere, irakasleok, berri horietaz janztea ikerketa proiektuetan parte hartuaz, eta horretan gabiltza, Industria 5.0ko ikerketa proiektuak lantzen, horiek gero gure ikasketetan txertatu, eta ikasleei prestakuntza egokia eman ahal izateko. Unibertsitatean bezala lanbide heziketan ere prestatzen ari dira 5.0 industria horretan lan egiteko. Ikus dezagun nola egiten ari diren. Lanbide heziketak funtsezko zeregina du industria bizitzen ari den eraldaketan. Ikastetxeek kontuan hartu behar dituzte 5.0 industriak eskatuko dituen trebetasun berriak. Ezagutza tekniko ezarago, ikasleek gaitasun zabalakoak bereganatu behar dituzte. Honek fabrika dirudi, baina ez da. Bergarako Miguel Altuna lanbide heziketako institutuaren tailerra da. Hemen ez da bakarrik produzitzen, hemen ikasi egiten da. Ikasfabrika nolabait orain arteko ikaskuntza sistemarekiko osagarria da. Ezinbestekoa da hainbat momentutan ohiko gelak, ohiko tailerrak mantentzea, baina nolabait ikasfabrikak egiten diguna da prozesu osoan zehar enpresa edo bizitza errealean izango ditugun erronka edo arazoak aurre egiteko egoera ezinbestekoak direnak eta horri irtenbide bat bilatu behar direnak. Lanbide heziketan enpresen beharretara egokitzen ari dira dagoeneko, eta kontuan dute, enpresa horietan langile kualifikatuen eskasia antzeman dela. Behar horiei erantzuteko teknikak Euskadiko lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroak, lanbide heziketa eredu berri hau bultzatu du, ikas fabrika delakoetan garatzen dena. Ikasleek produkzio prozesu osoan parte hartzen dute. Ez da soilik zeregin bat ikastea, enpresa batek nola funtzionatzen duen ulertzea da. Horretarako hemen produktu errealak edo prototipoak egiten dira, industriaren oso antzeko baldintzetan. Helburua da lantegi baten prozesu berdina jarraitzea. Eskaera jasotzen den momentutik, produktua eskolatik irten bitartean ematen diran pauso danak. Kalidadea, marketinga, ekoizpena, guztia eta honek ekarri ditzaken arazoak eta
aurrera nolabait ateratzeko asmoz. Digitalizazio maila handiko ingurune adimendunak dira, eta gaur egun industrian dauden teknologia aurreratuak integratzen dituzte. Elkarlanerako inguruneak ere badira. Bertan profil ezberdinetako ikasleek elkarrekin lan egiten dute. Teknologiak isla desberdinetan izan ordez, denak elkargune baten zentratzen dira, eta horrek jentearen artean elkarlanerako testuinguruak sortzen dira. Horrekin, horre modu antolatu baten emateko, ikasle bakoitzak bere rolak hartzen ditu, enpresetan bezala, eta rol horrekin batera, beraien eginkizunak dituzte, eta denen artean helburua da ikasfabrika hori martxan jartzea. Ikasketa eredu hau L-Camp proiektuaren parte da. Zentroak, enpresak eta erakundeak batzen dituen aliantza europar bat. Proiektuak prestakuntza industria berrira egokitzeko helburua du. Guk bilatzen duguna da, gure eredua hobetzea eta aurrera pausu bat egotea. Eta L-Camperen bidez aukera izan dugu Europa mailan gu bezala lan egiten duten beste ikastetxeekin eta instituzioekin harremanetan jartzeko. Ikastetxean formakuntzaz gain beste zerbitzu asko eman behar dira, bai enpresei, ekintzailetza landu behar da, hau da multifuntzionalak izan behar dira ikastetxeak. Eta azkenik, hirugarren ezaugarria da, lan egin behar dutela sarean, zabalik egon behar dutela beste ikastetxeekin, unibertsitateekin, enpresa txiki eta ertainekin, enpresa tratore handiekin, guztiekin harremanetan. Euskadin 22 zentro ari dira elkarlanean ikasketa lantegien sarea sortzeko. Horietako beste bat Tolosaldeko lanbide heziketako ikastetxe integratua da. Helburua da profesionalak etorkizunerako prestatzea eta enpresei egokitzen laguntzea. Aurre egin beharreko erronkak ez dira gutxi. Nik uste koordinazioa izan dela batetik erronka nagusie, batez ere bai irakasleena eta ikasleena bestetik. Irakasleen artean, azkenen departamentu ezberdinetako ikaslek ditugu, orduan irakasleon arteko koordinazioa eta temporalizazioak, erronkan uztarketa ezberdinak kontun neuki behar izan ditugu. Proiektu honek lanbide heziketako beste ikastetxe batzuekin, sarean lan egiteak ikasteko eta hobetzeko espazio berriak ireki ditu. Guzti hau berria da Euskal Herrian eta esango nuke Europa mailan baita ere. Orduan gabiltza, hortan gabiltzan eskolak pixka bat honi buruz hausnartzen eta nolabait esperimentatzen, guretzako ere berria da. Orduan zentzu horretan beste eskolekin elkarlanean egoteak, albidetzen digu ikusten besteek ze ikasi duten, ze proba egin dituzten, hartu dituzten erabaki ezberdin horietan asmatu duten edo ez, eta pixka laguntzen digu gure prozesu horretan elkarlanean juten eta ideia berria jasotzen eta elkarlana sustatzen. Hau denaren balorazio oso positiboa egiten dugu, oso aberasgarritzat hartzen dugu bai ikasle eta bai irakasle ontzate, eta nik uste ikasfabrika gelditzeko etorri dan zerbait dela, ez? 5. industria iraultza martxan da dagoeneko. Eta egoera berrira egokitzen dakiten profesionalen prestakuntzan egongo da arrakastaren gakoa. Fabrikazio pertsonalizatua garestiagoa da. Momentuz, bai. Pertsonalizazioa askotan lotzen dugu esklusibitatearekin, artisautza lanarekin edo eta pieza bakarraren kontzeptuarekin. 5.0 industriak horrekin amaitu nahi du. Fabrikazio pertsonalizatuak adimen artifiziala eta robot kolaboratiboak erabiltzen ditu, eta horiei gizakien gaitasuna gehitu die. Balio erantsia ez da jada, objektuak kalitatezkoak izatea soilik, hori ziurtzat jotzen da.
baizik eta pertsonentzat berezia izatea. Hori horrela, eta naiz eta oraindik hasierako inbertsioa handia den, teknologia aurreratuak behar direlako, helburua da pertsonalizazio masiboa lortzea kostua serieko ekoizpenarena baino handiagoa izan gabe. Nola? Fabrikazio malgu eta modularrarekin, kostu operatiboak eta hondakinak murriztuta, eta produktuaren balio erantsiari garrantzia eman da. Miren, 5.0 industriaren ezaugarri nagusienetako baten da egokitzeko gaitasuna, ezta? Egoera berrietara egokitzeko gaitasun bat. Zer esan nahi du horrek? Bueno, horrek, gauza desberdinak esan ditzake. Batetik, gaur eguneko kanpoko egoerak enpresengan eragin zuzena du eta bereien planifikazio estrategiak aldatu beharra, ez? Kompetitibo izateko eta guzti horretarako beharrezko gauzetako bat izango da aldaketa horiek ahalik eta azkarren ziurren eta gainera beharrezko estrategia guztiak kanpoan gertatzen ari den guzti hori kontutan hartuta egita, ez? Eta fabrika barruan ere resilientzia egokitzeko gaitasun hau geroz eta garrantzitsuagoa izango da, zergaitik, orain arte izan ditugun soluzioetan normalean robotak edo egin beharreko jakin bat egiten egon dira, eta orain datorren tendentzia gehiago da, robot hori momentu jakin batean beharren arabera ataza bat egiten egongo da, baina egokitzeko gaitasuna jarri nahi zaio. Nolabait, liburutegi batzuk izango ditugu zerbitzarietan, programa edo ia modelo desberdinak, gaitasun desberdinekin, eta beharren arabera aldatzen. Bir programatu daitekeela, beste zer egin batzuk betetzeko. Baina zuzenean programatu eta norbait horren gainean egon beharrean, datorren tendentzia gehiago da, jada dauden modulo horiek hartu, agian operariarekin edo langilearekin hainbat konsigna eman, eta berak egokitzea. Bere kabuz. Hori da. Datorren industria berri honen beste ezaugarrietako bat edo oso lotuta duen beste kontzeptu bat da jasangarritasuna, ezta? 4.0 industrian ere erabiltzen zen jasangarritasuna, zer da aldatzen dena 5.0 industrian? Agian industri 4.0 gehiago zentratzen ginen prozesu konkretu baten energia kontsumoa optimizatzeko, helburuak zerbait hobetzeko helburua jartzen erakoan, prozesuren bat hobetzerakoan energiaren ikuspuntua txertatzen zen, baina orain pixkat haratago goaz. Prozesu konkretu horrena izan berean da gehiago orokorragoa den kontzeptu bat, ekonomia zirkularraren kontzeptua txertatzen da, ekoizpen prozesu guztiaren jasangarritasuna kontutan hartzen da. Egiten dena da, halako irakurketa orokor bat jakiteko, produktu bakoitzak ze aztarna utzi duen, eta horren arabera badaude gero regulazioak, esateko produktu hori jasangarria den, edo ez, eta hor ere, berdin, lehiakor izateko kontutan hartuko den puntu bat da. Gero eta globalizatuagoa eta lehiakorragoa den mundu honetan, ustekabeak edozein momentutan etor daitezke. Gerra batek, pandemia batek edo gero eta ohikoagoak diren ingurumen larrialdi batek, aldaketak oso azkar eragin ditzake industria merkatuan edo arazoak hornidura katean. Hori dela eta, Europak biziraupen ekonomikorako eta burujabetza teknologikorako estrategia berriak bilatu nahi ditu. Esaterako, gurea kontinente pobrea da, baliabide geologikoi dagokienez. Eta kanpoko herrialdeen beharra du funtsezko material horiek lortzeko. Estamos hablando de materiales estratégicos o críticos. Material estrategikoak edo kritikoak bereizioi dira, baina adibidez automobilgintzan eta aeronautikan asko erabiltzen dira aluminio aleazioak. Aeronautikan, osasunean eta antzeko sektoreetan ohikoak dira titanio aleazioak, eta ezin ahaztu nikel oinarriko aleazioak edo kobre oinarriko aleazioak. Tienes base cobre. Material horietako asko ohikoak dira euskal industrian. Europar Batasunak berriki onartu du 2030erako helburuak ezartzen dituen araudi zorrotza. Ez da iradokizun bat, agindua baizik. Eta besteak beste zera dio. Gehiago birziklatu behar dela esportatzen duten herrialdeen menpe ez egoteko.
Testuinguru horretan sortu da Rebir ikerketa proiektua. Mondragon Unibertsitatea buru dutela, bigarren bizitza bat eman nahi diote metalezko piezak fabrikatzean sortzen den txirbilari. Lo que se está buscando con este proyecto es... Proiektu honen helburua da beste herrialde edo kontinenteetatik ekartzen dugu materiala modu eraginkorragoan aprobetxatzea. Estamos trayendo de otros países o continentes. Txirbila mekanizazio prozesuan askatzen den soberako materiala da. Euskal industriak material ezberdin ugari darabil, eta oroar sortutako txirbil guztia nahasten du birziklapena erraztu asmoz. Txirbil kantitatea handia pilatzen da. Aeronautikaren industrian, adibidez, buy to fly ratio 10-koa da. Horrek esan nahi du, azkenean gu 10 kiloko pieza bat erosten dugu, eta horietatik bakarrik bat hegazkin handi joa. Beste bederatziak, hondakin bezala, bota behar ditugu. Euskal Herriko 3 unibertsitateek eta 5 ikerketa zentrok osatzen duten Rebir proiektuak beste urrats bat eman nahi du. Eta birziklatzea zarago, txirbilari balioa eman nahi dio. Garestia edo urria den lehen gai horri berriro etekina ateratzeko. Viruta que estamos recogiendo en el mecanizado. Mekanizazioan jasotzen den txirbila, kasu askotan, hornitzaileei itzuli behar diegu. Planteatzen duguna da ea posible den txirbila hemen birziklatzea, baliokatearekiko hain zaurgarriak ez izateko eta bide batez material hori guk geuk izateko. Y también, disponer de un material nosotros mismos. Txirbilaren kalitatea ezberdina izan daiteke, jatorrizko sektore edo industriaren arabera edo fabrikazio prozesuaren ondorioz. Kalitatea zenbait parametro kontuan hartuta neurtzen da. Oin, bi foku ezberdin izan behar ditugu, alde batetik pieza ona izaten jarraitu behar du, eta beste aldetik txirbila kalitatezkoa izan behar da. Gu 3 parametro aztertzen ditugu, alde batetik geometria, hau da bere tamaina, handia txikia baldin bada, beste aldetik mikroegitura edo barne propietateak, hau da, gu mekanizatzen dugunean deformazio batzuk sortzen ditugu temperatura altuetan, eta horrek materialen eragina dauka. Eta horiek sortu dezake oxidoak eta loko gozak. Kontuan izaten duten 3. parametroak kutsadurarekin du zerikusia. Askotan mekanizazio prozesuetan txirbila kutsatu edo kaltetu dezaketen osagaiak erabiltzen dira. Rebir proiektuan teknologia berriak garatu nahi dituzte, mekanizazio prozesuetatik ateratako txirbila garbiagoa eta jasangarriagoa izateko. Proiektuak 2 urteko iraupena izango du, eta fase ezberdinak ditu. Faseetako batean ikusi dugun moduan, kalitate oneko txirbila lortu nahi dute. Eta beste batean, txirbil horretatik material berria sortzea izango dute helburua. Horretan dihardute Mondragon Unibertsitateko materialak eraldatzeko prozesu aurreratuen laborategian. Egin behar duguna gure kasuan, txirbil hori hartuta, lehendabizi konpaktatu, horrelako pastilla edo briketa manipulagarri bat sortzeko. Gure kasuan, beroko konformaketa prozesu hori egiteko, lehendabizi egin behar duguna da briketa edo pastilla hori berotu. Beroketa hori egingo dugu labe elektriko batean. Behin temperatura egokira berotuta, briketa edo pastilla prentsa mekanikora eramaten da, eta konpresioz pieza berria sortuko da. Proiektuaren amaieran, txirbiletik sortutako piezak fabrikatu, eta iturri konbentzionaleko materialekin egindakoekin alderatu nahi dituzte. No sé hasta dónde vamos a llegar. Ez dakit noraino iritsiko garen eta zer lortuko dugun, baina noski planteatzen ari garen emaitzak lortzen badira, zalantzarik gabe oso garrantzitsua izango da, ez soilik Euskadirentzat, baizik eta inguruko lurraldeentzat edo Europako beste eskualde batzuentzat. Helburua argia da. Eskura ez ditugun materialekiko dependentziatik askatzea, industriako sektore desberdinetan, baldintza hobeetan lan egin ahal izateko.
Hala ere miren gauza bat da enpresen, industriaren intentzio ona, baina arautegiak ere lagundu behar du, ezta? Legeek. Zer egiten ari da administrazioa oro har 5.0 industria sustatzeko? Europatikan, nik esango nuke nagusiki bi arau lotesle martxan jarri dituztela. Lehenengoa, noski, hemen komentatu ditugu, langileekin interakzioak izango dutela, IA hauek edo teknologia guzti honek, baina horrek ikuspuntu etikotik, hainbat, eta baita ere ia horrek hartu ditzaken erabakiak izan ditzaketen ondorioetatik anetare, kontutan hartu behar dira, eta horre nolabait arautu beharreko esparru bat da, ezta? Pertsonekin interakzioan dagoenez, pertsona horren oinarrizko eskubideak ziurtatu behar ditugu. Guzti hori arautzeko, egongo litzake ia akt izeneko hori. Eta gero cyber-resilience deritzonak hau gehiago da, zibersegurtasun ikuspuntutikan, hardware, softwareak izan behar dituz, jarraitu beharreko arauak. Beraz, adimen artifiziala eta zibersegurtasunaren arloko arautegi hauek laguntzen dute 5.0 industria bultzatzen, ez da, sustatzen. Bai, nolabait, babesteko pertsonon oinarrizko eskubideak eta guztiak. Ja, mundu zabalera baldin bagoaz, Europatikan kanpo, libre. Realitate desberdinak daude eta egia da, gero hor kompetitzia, azkenean beste herrialde batzu daude, eta haietan ez baldin badute legedi hori bete behar, azkenean ematen du geure buruari traba jartzen agian ari garela, baina nik usten dut guztion ongizaterako beharrezkoak diren arauak direla. Bagoaz aurrera, bidean da, 5.0 industria, baina zeintzuk dira 4.0-tik 5.0 horretara jauzi egiteko gelditzen zaizkigun erronkak, edo erronka nagusiak? Arautegiaz aparte, lehen esan dugu, resiliente izateko edo egokitzapen gaitasun hori izateko, gaur egun industrian dauzkagun sistemak oraindik ez daukate gaitasun hori. Horre aldatzeko lantxo batzuk baditugu horretarako, ikerketa proiektuak, transferentzia proiektuak, guzti hori. Eta hortaz aparte, geu, pertsonok gure profil profesionalak ere, eta lantegietan izango ditugun langileen profilak baita ere aldatu beharra dukagu. Orain arte, makina batekin, zerbait konkretu egiten egon den pertsona horien profila aldatuko da. 5.0 industria hitz egin dugu, ez dakit 6.0 industria hitz egin, edo norbaiari den nolako izango den pentsatzen, nolako izan daiteke? Adibidez, orain arte elkarrizketa guzti honetan 5.0-ari buruz jardun gara, baina kuantika hitza ez da agertu eta analizikak egiteko, datuen konputazioan ikeragarrizko salto kualitatibo bat egongo da, eta hori guzti honetan txertatzen dugunean, pentsatzen dut beste eszenatoki batian egongo gehala, eta agian Industri 6.0 hori ere txertatu dituen zerbait izan daiteke. 6.0 industria kuantikoa, hortxe utziko dugu, ez da kontzeptu polita. Eskerrik asko, Miren. Zuei. Gaur ezagutu dugun 5.0 industriaren printzipio eta irizpide asko aplikatzen ari da dagoeneko Alemaniako autoekoizle hau bere lantegietan. Adibidez, adimen artifiziala elkarlanean aritzen da gizakiekin. Hau da, makinek langilea ordezkatu ez, haien indar guneak areagotzen dituzte. Biki digitalen laguntzaz, ekoizpena optimizatzen da, une oro, sistema guztiak eskaerari egokituz. Produktua ekoizpenarekin konektatuta dago, nola baita esateko, autoak parte hartzen du bere fabrikazioan. Jasangarritasuna eta ekonomia zirkularrak agintzen du produkzio kate osoan. Iragarkietako esaldi bat ematen du, baina lantegi hauetan etorkizuna gaur da. Eta gu datorren astean itzuliko gara. Agur!